Ezagutzen duzu Faisaien irlaren historioa. Kargen! Urte erdian espainola dela eta beste erdian frantsesez, ez? Apunten! Eta Omarren gorpua justu botere aldaketan azaldu da. Egoera komplikatuz. Baina inork ez duelako hildakoaren ardura hartu nahi. Fuego! Zer kontatu duzu aitari? Ibaian gertatu zena. Descendez véhicule, s'il vous plaît. Eta zer gertatu zen Ibaian? Leida, zertan zabiltza? Zagiteran zu? Kartzelan bukatu nahi duzu? Leida, ez duzu ni errudun sinditza lortuko. Bizentiarazten dizuana gutxieneko. Zuk zer egingo zenuke? Uretara saltengo zenuke?